Txirritazaleak, egunon. Ona iris daiteke oinez. Batzuek korrika egiten duterarik. Bestelan, trenez. Artzainak, potukazaleak izaten dira. Hemen ere bai, eta ez ditugu ahantzi behar, naski. Beintakoak, leku asko hori nola kudeatu, nola erabili. Egunko txirritaren mamia. Joset, plazer dut berriz zurekin bat eginik leku magiko honetan. Normalki, oinez unat etorzen naizelarik, xaratik heltzen naiz ni. Eta zu? Ni heltzen naiz Bilatutik, Urruñan barna. Ados, orduan hortikan. Bertzaldetik. Biziki urrunago da. Bada Bilatutik unat, bi aldiz distantze gehiago, xaratik baino. Beaz, abantaila bauzu. Horregaitik fresko heldu niz, bestelan kasu. Emankizun honen iturburua zirazu, bertze txirrita baten, aipatu baitzen nidan, eta leku honen antolaketari buruzko goetaldi bat eraman zenuela, 2018an, hainitz jende bildurik, ezen hemen gira, lau udalerriren eta toki baten, Nafarroa, Akitania berria, departamentua, Pirineo Atlantikoena, hainitz partaide dira bildu zenituenak, mai baten inguruan, eta zer zen zure xedea? Bazen hemen inguruan proiektu bat orokorra egin beharra, oraindik jende gehiago ekarrazteko. Eta trenbidea doblatzeko. Eta bezen beti kexakorra, zenta zergatik janik neurritan toki txikia den tokiat, ekarrazi bidertuz jendea. Eman ginduen, main baten inguruan, elkarteekin, eta herriekin, eta partikulazki, behaz, guri manatu gintuen lana zen, kontseilu orokorra, eta guk erran ginduen. Ez du merezi bertze gisako ekinkizunik sortzea edo asmatzea, behar da jendeak sentitu dezan, zer den mendiaren lehen espirituan abauzu. Bizi ditugu haiztian baziela putreak, oik bizi dira hemen, beren lekua da, eta ez da gurea, bakarrik, ez gira bakarrik, denen jaun eta jabe. Naturak markatzen du tokia, baina baita ere gizakiek eta aspalditik gainera. Ezen aur historian, unkigarria zait hori, jadanik artzainek nolabait kurritzen zuten. Mendi hau arespilak bat dira, ehortzen zituzten, beraienak orduan historia luzea da, lagungoa. Artzainak baino lehen baziren bez, jendeak bizi zirenak izitik bakarrik, eta pasatzen ziren hemendik. Gero artzain bilakatu zielaik erran nahi du egiten zituztela babesteko lekuak berean, eta gainean bez bordak. Haren ondotik, izan dira, gerlak eta gerla guzitan hemen babesten ziren gerlariak, gudariak, eta errez zitzaioten ikustea urrundik nor edo nola heldu zen, eta behaz hori zen lehen puntua lagunek zuena bi
parten aldetik, eran nahi dut Frantzia eta Espainian aldetik, izan diren guduak hemen pasa die, eta azkena izan zen Napoleonek izan zuena. Aipatzen duzun gerla napoleoniko horrek oraindik ere markatu ditu eta markatzen ditu hainbat Urruñaren eta Lapurtaren memoria. 1813ko urrian eta zaroan, gerlaren azantzako zen entzuten dira. Bidasoaren egietan, beran, Larrungo maldetan eta laster Urdazuri bailaran. Napoleonen armada, Madrid, Gasteiz, Donostia eta Irun galdu ondotik, Espainiatik ies gibelka doa. Hainbat gotorleku utzi behar du. Hemen behar da pentsatu, mendi hauetan bazirela 160.000 soldadu batzu besteen kontra joka, guduan eta hilketa handia izan zen. Naiz 200 urte iragan diren, Lapurtar sendi batzutan gerlaunen oihartzuna izan dute. Nire amatxik berak kontatzen zigun nola bere amatxiaren ama ies joan zen bere etxetik soldaduak heldu zirelako. Gizonak joanak ziren, iesi, aziendekin eta han bizi zen Fagadin. Gero beste gauza ere, soldadu horiek guziek behar ziren mantendu. Batzutan erosten zituzten eta beste batzutan ointzen. Ikusi dugun bezalaxe, beraz, gerla napoleonikoak izan ziren, hau izan zen horren teatro bat, baina baita ere, gero karlistadak, Espainiako barneko tirabirak, odoltzuak, izan da noski Espainiako gerla eta Bigarren Munduko gerla. Bai, Bigarren Munduko gerla, muga unen inguruan, gutxi agertzen zen, frontea zen itxas bazterrean, hemen baino gehiago. Hemen ziren kaskoan partikulazki, zenta kaskotik, haistien errandun bezala, dena ikusten da. Ikusten da Kabrotonetik Donostiat. Zen astapenean hotel bat jendeak ez zuten gaur bezala gigotzen eta jausten ale egun berean, beraz bazituzten ganbarak, ez hainitz, bezian 6 edo 7, hemen gelditzeko gizan. Eta izan zen gerla denboran okupatua, eta egin zuten bunker bat. Bunkerra ez da sekulan atakotu izan. TDF, hor da bere antena handi horrekin. TDF da pixkat iringarria zenta gaur Afrikat bidaltzen dituzten ezuak, ezen ez da hemen irratieri eta telebisteri ere bai, biek hor sortzen dira. Hori ikusi duzu, bunker bat bezala da. Inguruan ez da nior urbiltzena, alde guzitan badie kamerak ez ditutzu ikusi me hor dira. Lagun honak, beste historia bat kontatuko dugu orain. Kanta eta Jenofari esker. Hau da, Larrungo tren tikiarena. Horri gaitekan, jautxigira, azkaingo, Santinazio leporat. Kantan beraz, tren guzti haiek aterpea dute eta hemen da beraz, ateliera, eta ikusi dugun bezalaxe, goizian beraz abiatzen dira, zenta hemen gaua pasatzen dute, nola baita? Bai, hori da, egunero unat sartzen dira treinak gaua pasatzeko, eta guk gero goizetan prestatzen ditugu, egiten ditugu verifikazioak, olioa eman, badira inbat gauza kontrolatzeko. Lau treina oso, eta badira 2 motriza de rezerve, hola inkas balimada zerbait mekanikoa antolatzeko edo batean, badugu beste bat ematen aldugu bere ordez, eta beti kontrolatzen ditugu, hilabete guziz, motrisak, arrastak eta horako gauzak.
eta zure gibilian den lokomotiba eder gorri hori, bultzi hori. Ba hori da erosi ginuen tren hori astapenean berritzeko burdinbidea. Eta burdinbidea egin dugu berritze 2022an. Eta lana egiteko jusa elektrikari gabe eta hori dena. Dena xantier guzia eginda tren horrekin. Eta gainera, zen arazo bat, ez ginuen, nola ezan, evakuatzen al, mendia, ez balima da elektrika pana luze bat, ez ginuen gehiago guk jausten al jenderi gainetik treina elektrikoekin, dusari gabe, ez zen posible. Eta beraz, treina hori da, pixkat ere bai, la locomotive de secours, d'evacuation d'urgence, quoi. Hau da, eguneroko lana bada hemen, ere, noski, eta gero sasoia bukatzen denean, orduan sekulako revizionea da. Neguan duku etxeak gira, beraz bagira la ere 15 bat gizon maintenance zerbitzuan hor. Eta badira ekipoak tintatzen batimenduak, badira batzuk kanpoan burdinbideak eta linea elektrikoa zaintzen. Ikusten dugu pasatzen, bai. Eta gero mekanikan barnean ere treina guziak desmuntatzen ditugu, dena kontrolatu, zaindu, pieza batzuk neurtu, badira neurri batzuk hartzeko, sekuritatekoak, eta gero aldatu, ez aldatu pieza batzuk. Hola, bada lan hainitz, eta gero tintatu ere bai, bernia berritze egin, egur ustelak seinatu, eta hori dena badalana. Kolekzio pieza bat dirudi gainera. Bai, baditu 1 urte, beraz, kolekzio kuadera jaten alda, bai. Ba, mil esker, charmanki, Quentin, utziko zaitugu eta zaituztegu zure lagunekin lan egiten, ezen sasoi betean gira oino. Kura jaun. Eustaz, plazerarekin, utxi. Jenofa, tren horrek gauza hainitz kanbiatu ditu, eta hori esker jendea ere igaten alda, beraz, gailurrera. Bai, bere lehen bidaia izan zen zehazki 1924ko ekainaren 30ean. Horra, beraz aurten bete ditugu 101 urte. Jakin behar da, 1859an, Eugenie Imperatriza, Napoleon IIIren emaztea, igo zela mandoz gaineraino. Eta erraten da, berak bultzatu duela ere turismoa hemen Euskal Herri eta Kosta mailan. Eta hortik, 1912an izan zutela ideia 3 gizonek, beraz Ader, Giroz eta Luxerrek, eraikitzea tren bat proposatzeko jendeeri gotzea lagungo gaineraino, oinez baino erresago zen eta ikusten baitzuten, zela hor zerbait egiteko, zerbait jokatzeko turismo mailan hasten zelako mugitzen Kosta. Eta errandautazunez, tren hori berezia da, eta kremaiera baitu. Garaian sekulako aurrerapen teknikoa izan da. Teknologia izugarria emana izan dela, ez da? Bai. Beraz, kremelare sistema erabilia da, benetan malda handiak igotzeko. Tren klasiko batek igotzen ditu 4 edo 6 arte, maldak, eta kremailera dun tren batek 48 arte igotzen alditu. Beraz, ikusten dugu, desberdintasuna. Beraz, hemen handaparen bataz bestekoa da 26. Gero egan behartzen ere kristoen lana dela, Bai, sigur. Olako mendi batean jaila kremailera elektrikoa da, beraz, ari guziak eta hori dena muntatzea ere, kristoen gauza. Eta berezitasuna ere handi bat da, treina jausten delarik, errekuperatzen duela energia parte bat, berriz bidaltzen duena arietarat, igotzen diren treinak energia hori erabiltzeko. Beraz garaian, ala ere, duela 1 urte, sekulako teknologia zen, sekulako burua zuten, azkenean jende horiek. Eta gaur egun, funtzionatzen dugu garaian bezala, duela 101 urte bezala. Me horrek ematen du kristoin implikazioa guretzat, gure ekipentzat, treina horren mantentzeko. Eta ikusten da, arrakasta duela, sekulako jendea biltzen hasi da. Urtean, zeinbat jendek hartzen dute treina? Gutxi gora bera, 300.000 pertsona heldu dira urtero lagungo treinerat, treinarekin.
Eta zein bat lagun lankide zirezte beraz, etxe untan. Urteko gira 21 pertsona, urte guzian zehar lan egiten duguna, eta gero uda bete-betean gira 60. Ados. Ez da justu gauza treina, jendeak treinean igo eta jaustea da benetako esperientzia bat proposatzea. Beraz, proposatzen ditugu ere bisita gidatu batzuk, jendeeri istorio guzi hori esplikatzeko, gure berezitasunak eta abar, eta ere zabalago pixkat Euskal Herriarena, hizkuntzarena eta abar, zenta jendea biziki kurios da, eta maite dituelako gauzak. Ba, bikain mil esker Ionofa, beraz, Mil esker zuri. zuei esker berriz ere igoko gira. Mil esker. Bikain. Joset, beraz, lagun da ere bai, bazka gunea, kabalaren zat, ez da? Udan? Udan, partikulazki, 3 kabala gisa motak dira hemen, zaldiak ikusi ditugu, ardiak ere bai, eta aldizka behiak goiz sasoinean. Eta larre horiek denenak dira, ez dira partikulazki batenak ero bertzenak. Ados. Eta gone hau partikulara da, zenta hemen ura badago beti. Eta 3 iturri hauek, beraz udan izanik ere, laguneko urak erortzen dienak xurgatzen dira hemen. Toki eze hori da baliagarria denentzat. Ez bakarrik abereentzat ikusten diena, badira oso txikiak, badira landare babestuak, eta iduzkiaren intza, eta hori da landare bat biziki agarroa, babestu hemen, eta aipatu ginduen ere sit naturel protege. Egan nahi du Frantzian den babesteko manera altuena, ikusten da trainbidea gorago, eta horren eraginak badira toki hautan, eta behar ziren presentatu proiektuak, honestuak izan zetaten Paristik. Eta bez, hori da un Commission Nacional de Sit izan dena, dela 8 urte, baliatzeko izan diren obrak, eginen diren obrak. Eta obra horiek denak presentatuak izan dira, hori zen gure lana. Gainerat, aipatzen duzun obrak eginak izan zirelarik, pasabide bereziak ere egin dituzte, ardiak begira. Hori zen grina bat elkarteak bildu gintuelaik, artzainek erraten zuten, ez zituztela ardiak aixe alde batetik bertzela pasatzen, eta ikusi duzu ero ikusten da, pasai horiek babestuak izan direla, eta ardiak ez dira izitzen alde batetik bertzea pasatzeko. Hain zuzen, oai proposatzen dautziet, ikus dezagun garaian egin genuen erreportai bat, hemen korrala inauguratu zenean. Justoki aipatzen baitugu, lagun mendiaren erabilpena askotarikoa dela, baina beraz, laborariek hemen ere badute beren funtzioa. Lagun mendi madaletan aspaldidanik potxokak. Oraindik ere, kostala kosta, 200 bat buru badaude. Urrisak, mosalak eta zenbat garaino. 3 iturri deitu azkaingo herriko eremuan, korrala berri-berrian, azleek zaldiak hartatzen dituzte. Ezinbesteko egitura. Behorrak eta biltzeko, behorrak bildu eta tratatzeko. Mandaurien kontra, eta lakastak, lapajak, txizerien kontra eta hola tratatzeko. Ginuen jada, azkaingo herriek demoraz inazuena korrale bat, egurrez nahi bauzu, eta guai ondatua zen, finki ondatua zen. Eta ez gintuen molde honian haziendak gobernatzen. Horban, proiektu hau izan zen berritzia, eta berritzekotan tresna bat plantako aitia.
23.000 eurotako lanak zuzendu eta dirustatu ditu Ego Lapurdiko hiri elkargoak. Garapen nekezalerako funtsa europeagaren laguntzaz. Zuantzi. Adiskideak menta batean gaude larungo kaiola deiturikoan, dani hemen gaude beran, beraz, Nafarrako partean, 3 menta badira lagun gainean, haietako bat da zuena. Nola pasatzen da? Transmititzen den ostatua edo zer da? Historia berezia gure Euskal Herri honetan, menta. Bai, gure kasu konkretuan, bentia, edo menta, erraten zuen guk bentia, nire atatxi eta matxik sortu zuten, Feliciano Maritx eta Felix Arregik, gero nire guraso zeitu zuten, Peio Maritx irazoki, eta Margarita Bertiz, nire ama, eta guain ni naiz. Einik eta bai nire bikotiak, Itziar Eliasek, pentsatu genuen, zergatik anez, izan beharrean ohikoa den bentia bat, zergatik anez izan lehio bat. Hemen Euskal Herrian artistek egiten dituzte. Lehio bat izatea, hemen sortzen diren gauzen erakustoki bat turistentzat eta hori. Azkenean ez izatea bakarrikan negozioaren kontua, baizik eta bihotz pixkot edo bertako arima hori nola bat ere erakustia. Eta orduan, urte batzutatik honat egiten ditugu, kontratu duzun bezala, erakusketak, kontzertuak eta residentzia artistikoak ere bai. Adibidez, talde batek nahi baldin badu disko bat grabatu edo, prestatzeko etortzen aldironat eta egun batzuk hemen pasatu, ez? Bentia izten dugu eta beraientzako da. Torrona atxikitzen dute, niretzat mendi honek duen energia hori, ez? Eta biziki gauz politak atera izan dire hemendikan. Uso popeko jendiarekin eta talde desenterekin. Gauza hitz polita da. Eta hor bada artista, baita ere urruñarra ez da, Xab, zeinek obra hori egin duen, kanpokoak ere bai? Bai, Xabi Tapia da, guan dela urte batzuk ezagatu nuen, tipo maitagarria, biziki erra, eta kriston marguak egiten dituna, normalki formato handiak eta hori. Eta gainera, hau ikusten menik ikusten duzen hau, Xabiko paritu zian. Gainera, pilotaria. Bai, pilotarien eskuak nire atatxi, pilotaria izan zen. Erremontean aritzen zen, eta behin retretara aletu zenean, indarra zuen zerbait bere biziarekin eta hori, eta erabaki zuen bentsa bat egitea hemen, ez? Eskertzen zaitut, beraz, noski nolaz ez, eta esperantzarekin, esan duzun bezalaxe, luzaz iraun dezala zuen historiak. Nahiko nuke. Gozatu hartu gira, emankizunean zer nolako jarduerak badiren lagun mendi hontan. Oreka bat, beraz, hauteman duzie, atseman duzie, zure lanari esker, hau guztia ez da zer nahi beriakatu. Gaur trena berritua izan da, jendea berriz sekuritatean heldu da, ez da emendatu kopurua heldu dena lagun mendian. Eta bez, inda berritu, inda zaindu ingurumena. Bertze ikus molde bat, aurkitu dugu, ingurumena eta mendiunen geroari buruz. Da bez, gauz horrek merezidu ez hemen gotz bakarrik, baina eskolerri barnekotz ere bai, ez zenter nahi du, babesten delaik denen eremua, ez dela bakarrik norbeitentzat egiten, ez dela dena utzi behar bertzen esku, baina txiki behar dela ondarioak kontrolatu behar dilera. Lortu duzie, beraz, oreka bat. Bai, ez da sekulan irabazia, baina bide honean dago, bai. Mire esker, beraz, Joset, egan gabe doa, eskertzen dituztela
gure mitzakide guztiak, lagun mendia hobeto ezagutzen dugula espero dut aldi guntan. Laster bat eginen dugulakoan nago noskean, artean ongi bizi, horrela amaitzen baita, gure garko saioa. Zer nuntza, jo?